Emakumeek gerra ondoan Euskal Herrian egin zuten lanari buruz mintzatu da Jon Abril isildutako eskuak liburuan, 11 lanbidetan aritutako 14 emakumeren istorioak biltzen ditu bertan gure gonbidatuak. Jon Abril, egunon. Egunon. Bueno, 11 lanbide eta 14 protagonista. Zergatik modu horretan antolatu dituzu lan honetako protagonistak? Lanbide bakoitzarako emakume baten arrastoari segika edo osatu nahi dut istorioa, bino kasu batean ikusi nahi nuen leku diferentetan lanbide berak ia zer eragin edo zer desberdintasun zituen, kontserbagintzarena adibidez, eta gero kasu batzuetan emakumeek eurek eskatuta lankide batekin baterako egin nahi zidatela kontakizuna. Eta gaurkoan izen propio bat, Michel Gossi espartingileak, gaur lanbide berezi. Bai, bera mauleta da, baina ondoko herrian bildoze onizepean espartingile 51 urtez aritutako emakumea. Segurazki, maule eta espartina lotua daude 19. mendea azkeroztik, eta 80. hamarkadaren hasieran, 70. hamarkadaren ondarretan sekulako krisia bizi izan zuen maulek, eta espartin fabrika haunitz itxi ziren, bertzatzuk bateratu behar izan ziren, kaleratze haunitz egon ziren, eta giro hartan hasi zen lanean justuki gure protagonista, Michel Gossi, eta gainbera horren erdian gero gaur egun lantegi handienetako bat den Tozin lantegiaren hastapenetan 3 langile izatetik 50 langile izatera, eta berak ibilbide guzi hori gertutik ezagutu du, ez? Eta 51 urtez kontatzen du apenas aldatu dela lanbidea, berak egunean 900 pare espartin josten zituen, eta antzera izan dela 40 urte horietan makinak zerbait hobetu direla bai, baina emakumen lana ezin bertzekoa dela lanbide horretan. Zu lan aipatu duzu, esplotazioa esango nukenik, 900 pare egunean hori asko da, ezta? Pirineoez bi aldeetako emakume langileen egoerari buruz, ezta? Hitz egiten duzula Gossirekin kapitulo honetan. Bai, ezaguna da Ainara edo Enaren kasua, bereziki erronkari Zaraitzu eta Hueskako Anso bailaretatik joandako emakume haunitz izan ziren 19. mendearen ondartan hasi, eta batez ere 20. mendeko lehen erdialde horretan joandakoak. 1911an 1500 espartingile baino gehiago zegoen maulen, eta beraz lan esku nahikorik ez bertako emakumeekin, eta hegoaldetik langile guzien 70% inguru edo zen. Sasoia egitera joaten ziren, udazkenean joan eta udaberrian etorri, eta hortikan gero ora Ainara izena paratu zaiena, ez? Eta kontua da meategietarako espartzinak egiten zituztela emakume hauek, eta espartin haunitz behartzuten meategietan langilek, eta horregatik hainbertzeko eskari. Baina emakume hauek bereziki 20. mendearen hasieran egoera nahiko gogorra bizi izan zuten, agian idealizatu ere egin dugu batzutan, baina bazterketa egoera haunitz egon zen, ez? Etxe bizitza duinik gabe bizi izan ziren, urik gabe haunitzetan, txabolatan badita ere, logela berian 6 edo 8 emakume pilatuta, etzieten bertze emakumeekin eta nasten eta uzten, eta bizi baldintza nahiko kaskarretan. 40. urtetik antzinera desagertzen joan zen nolabait hegoaldeko emakume hauen joan etorria, eta zer erranik ez, bertze merkatu batzuetako espartzinak ere zabaltzen hasi zirenean, eta bertze
oinetako mota batzuk ere industrian eta meategietan erabiltzen hasi zirenean espatzinaren beharra bera etorri zen, eta gainbera horren ondorioz emakume haunitze lanik gabe gelditu ziren, batez ere hegoaldeko emakumeak. Gaur egungo zapatak ikusita, zer dio, gure protagonista? Bueno, eurek haunitz segitzen dutela erabiltzen espatzina, eta bitxikeri gisa nola modak ere eragintzuen berpizkunde bat, 60garren hamarkadaren bukaera aldera edo, Parisko moda diseinatzaile handiak eta espatzinak komertzializatzen hasi ziren, eta eskandalizaturik erraten zuen, eurek josten dituzten espatzinak euren lantegiko markarekin ateratzen direnak, 10 eurotan erosi ditzakezun edozein dendatan, eta espatzin bera baina diseinatzaile hauen izenarekin, 200 edo 600 eurotan saltzen diren, eta nolabait boboak aipatzen du, aberatxe kume berrien ergelkeriari leporatzen dio, eta produktu bera izen desberdinakin saltzagatik nola ordaintzen aldeen hainbertze, eta gibeletik azkenean emakume hoien lan prekarioa dagoela neurri handi batean. Bai, ezta. Hipsterrek, vintage moda maite dutela, ezta? Bai. Mi esker gurekin izateagatik gaur ere Jon Abril kazetaria, idazlea, isildutako eskuak emakume langileak gerra ondoko Euskal Herrian liburua, ari gara solasean Euskal Herria irratian, eta serie berezia osatzen ari gara, nahi duzun arte ongi izan. Eskerrik asko. 1, 2, 3, 4. Metrópoli Forala, Euskal Herria irratian.